zaldi, lau gazto, jat gutxi, talan asko. Jaio eta negar, dar. Bizi eta iraun, bizi iraun. Heldu eta zahartu, zimildu. Bizi eta hil, sorgingurtu. Ilargiaren soinekoa. Zazpi gostunek ilargiari soineko bat opari. Ilargia baina aurrena hilbetea, urrena hilbera, urrena hilberria, gero hilgora. Ezin soinekoa jantzi inondik hilora. Txorikumeak, arrautz azalean, arrautzaren barrutik atera nahian, aurrenak bokoa, ondoren burua, hain ama, hau alda, hau alze mundua, begiak itxiak, haua irekia, abatxo ekarri, lehen bailen jakia. Abatxo noiz egin behar dut egarrik. Oraindik ez duzu, ez lura ez egalik. Hor izan duzu, gero ere puntua, hor egiteko zure zain zerua. Ametxetan, oroi lore bat atxiki du, paparre galea. Munduari itzuli egin diot ametxetan. Zure izenaren bost letrak esan ditut, banan. Ahopetik amodio guztunak idatzi dizkizut Damasku. Eta esnatzean, guztun azalak zure postuntzian, matxin saltoak eta emozangoak ibilian zure bihotzea. Etxe zarra eta mendiko lehoia. Behin batez mutil batek etxetik alde egin eta lan bila hasi zen. Ibilian, basere batera heldu zen, eta hango nagusiak morroi hartu zuen. Nagusi zaharrak araba eder eta argi bat zen, eta berehala egin zen mutilaren lagun, baina harreman hura aitaren gustukoa izanez eta mutila etxetik bidaltzea erabaki zuen. Etxetik bidalen nahi zaitu, eta kontu zibili beharra daukazu. Etxei zaharra da, esan zion eskar. Nahi baduzu, ies egin dezakegu, nonbait ezkutatu, proposatu zuen mutilak. Beti harrapatuko gaitu. Etxei zaharra da, eta norbaitek hiltzen duen arte ez dugu zer eginik izango. Hortaz, hiltzen saiatuko naiz, erabaki zuen mutilak. Ezinezkoa da, aurrena haren anaia bilatu behar da, lehoi itxura duena. Urrena lehoiaren barnean dagoen erdia atera behar da, eta aurrena haren barnean dagoen usua, azken usuaren arrautza kendu eta etxai zaharari kopetan ideatu behar zaio. Etxei zaharrak mutilera etxetik bidali zuenean, ura tximistotxean abiatu zen lehoiaren bila. Ibilian baserri batera heldu zen, eta hango ama alabek hartzen hartu zuten. Goiko lare eta lehoi bat bizida eta arekin kontu zibili esan zion alaba. Hortaz zintzun feiratuko naiz erabaki zuen mutilak berriarekin guzturik. Ezinezkoa da, naiz eta ura garaitu, neskatxa baten gutxu eta opilia beharko zenituzke, eta opiliaz ari kopetan jo. Bihar agunean aztaldea goiko laretara eraman zuen. Mutilak eta horra lehoiaren ordua baina lehen borrokaldi hartan ez
nire anaiaren begirada bat askirik irabazteko markima egin zuen Lehoiak. Nik neskatxa baten opila eta haren musua beharko lituzke gaineratu zuen mutilak. Hurrengo egunetan ere hitz horiexek errepikatu zituzten borrokaldiak irabazlerik gabe amaitzean. Bien bitartean etxeko alaba zerbait sumatzen hasi zen. Horregatik egun batez irekita joan zitzaion eta larriturik ikusi zuen eta guztiaren arteko borroka. Baina biak akiturik eta luze geratu zirenean, neskatxa isik gordeka mutilaren gana hurbildu zen, eta musio eta opila eman zizkien. Mutilaren indar berriturik Lehoiaren kopeta opilazko eta bertan akabatu zen. Gero labanaz Lehoiak Isabela ebaki eta handik herri bat irten zen azterka mutila ere erdi bihurtu zen eta harrapatu baitzuen Isabela ebaki mutila ere oso bihurtu eta harrapatu baitzuen arrautzak. Aterazion arrautza hura kutsatxo batzean sartu zen eta neskaren gana itzuli dit bere eskerrona erakustearekin batera denak kontatu zion bai neskak, bai haren amak zazpi ahaleginak egin zituzten mutila geran zedin baina ura tximikotxean itzuli zen etxai zaharraren ere. Etxai zaharrak ongi hartu zuen eta baita bazkaltzera gonbidatu ere. Bazkal ostean etxai zaharra lo geratu zela ikusi du mutilak arrautza zaztako betan lehertu zuen eta handik aldi batera mutila neskarekin eskondu zen eta geroztik oso ongi bizi izan honen ziren eta ziren. Azeria eta Akerra. Beraniko egun batean, azeri egarritu batek putzuzuloa topatu zuen bidean. Hain zegoen egarri non putzuaren ertzean buruak gehiagin makutu eta buruz bera ere baitzen uretara. Eta orain nola arrai aterako naiz hemen barrutik? Galde egin zuen bere artean. Baina azeria etxia hartzeko zorian zegoela, haren hona saltzen den handik Aker bat, eta burua agertzen duen putzuzuloaren ertzetik. Zer egiten duzu hor barruan sartuta, azeri lagun horrek? Galdetu zion Akerra. Hauxe da nire aukera. Pentsatu zuen azeriak bere artean, eta tranpa bat prestatu zuen bereaga. Bertako hor goxoa gastatzen ari naiz. Erantzun zuen azeriak. Zu ere egarri ala dizkide. Tira, zatozun eta ikusiko duzu zer freskoa dagoen ura. Bi aldiz pentsatu gabe, Akerzorak putzu barrura egin zuen saldo. Oso goxoa dago bai, Esan zuen Akerrak egarria esendoren. baina nola moldatuko gara hemendik ateratzeko? Ni dagoeneko aurkitu gorako eskaira. Erantzun zuen azeriak. Eta zaletasun miresgarriz, Akerraren bizkar gainera igo, haren adarren gainean bermatuta abiada hartu eta putzuaren ertzera igo zen jauzi batez. Aizu, zaude pixka batean. Kexatu zitzaion Akerra. Eta orain nola aterako naiz hemendik? Zentudu nagoa bazina eta ez zaren txoriburu bizardu nadar bihurri hori. Inoiz ez zaitzun putzu badura saltatzak burratuko. Orain hor konpon. Zer egin baino lehen ondo pentsatu.